Proiektu teknikoaren azken definizioak beharrezkoak eta segurtasunari dagozkion ezinbestekoa den esku hartzearen ondorioko azken emaitza hobetzeko duten aldaketa esanguratsuak ekarriko ditu. Proposamen erakargarriago eta atseginago batekin. Honakoak izango dira ingurune horretan egingo diren hobekuntzak. Lehenengo, golf zaharraren ertzean oinezkoentzako zona berria egokituko da, garajentzako sarrerarekin eta zuhaitzekin ere. Bigarrena, Errekaganeko fatxaden, 9 eta 15 arte horretako fatxaden eta uberkaren beraren arteko espazioa zabaldu egingo da, aizierako eramo zabalago bat egokituz, zuhaitzekin ere. Hirugarrena, Errekaganeko bidegorriari jarraitasuna emango zaio, eta laugarrena, uberkaren proposamen estetikoa bera hobetuko da. Azken batean, ibaiaren erantzuna hobetzeko eta ondorioz guztion segurtasunerako erabat beharrezkoa den jarduketa baten eta uberkaren inguruan espazio ahalik eta atsegina eta erakargarriena mantentzearen artean orekarik onena lortzea da gure helburua.